Pedro Antonio Blanco teniente koronela izan zen lehenengo biktima. Eta atentatuak argi erakutsi zuen suetena, eta ondorioz baita Lizarrako ituna bera ere, hilda zeudela. Handik gutxira, Fernando Buesa lehendakari orde ohia hil zuten Jorge Diez Bizkartzainarekin batera. Eta hilketaiek garbi asko erakutsi zuten, etak ez zuela inolako asmorik estrategia aldatzeko. Etak barriz egin zuen egin beharrez zuena, hau da, bere burua protagonistatzat hartu, itxaropena bukau zan, eta gure gizartea konbultsionata gelditu zan. Pagamos un precio que todavía hoy tenemos ausencias y huecos tremendamente dolorosos. ¿No? Urrena, José Luis López de la Calle kazetaria izan zen. Jesús María Pedrosa, Durangoko PPko zinegotzia. Juan María Jauregi, Gipuzkoako gobernadore zibila. José Mari Korta, empresaria. Eta Ernest Lluch, osasun ministro oia. Etaren estrategia odoltsuaren biktima hoiek ez ziren bakarrak izan ordea. 2000garren urtean, 23 pertsona hil baitzituzten atentatuetan. Estoy convencida que Ernest, hasta con la persona que le mató, hubiera intentado dialogar. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. Bimia garren urtea izan zen oso gogorra. Oso gogorra, niretzat zuzenean, ze Juan Mari hil zutelako, baina gainean zen ere lagun asko galdu nituenelako bidean, izugarri izan zelako. 23an ospatu genizun eztaibodak horiek eta 23an ospatu eta 29an hil zuten. 31 uste zela astelena eta hurrengo egunean zijoan berriro bueltan Txilera, osea denbora pixkagatik hemen geratu zametiako. Nik uste dut, biktimak izan behar direla batik bat notarioak egiten duen antzera gertatutakoa dan bezala kontatzea edo esatea ez da. Ez ahaztea zer gertatu den hemen, batik bat gure atzetik datorren entzako ez da, gero ere gerta ez da edin. Suetena hautsi zenean, lehengo zurrubilora itzuli ginen. Berriz ere, hildakoak eta indarkeria eguneroko bizitzan. Gogoratu behar da, 1918an, suetenaren aurretik 6 hildako izan zirela. Haien artean, Alberto Jiménez Becerril eta haren emaztea. Eta Tomás Caballero, UPN-eko kidea. Haren hilketak arrasto sakona utzi zuen Nafarroan. Suetenaren aurretik itxi zuten egin egunkaria. Eta Marei eta Bartolin kasuen epaiketak ere lehenagotik egin ziren. Baina, goazen puntuz puntu.